xafla, abrazaderak, bisagra bat, motor txiki bat, gurpil txiki bat, tirafondoak, bateria, bi kable, interruptorea, torlojuak eta zikoinak, zikoin handi bat eta pertsa bat. Hauek dira herramientak. Atornilladore bat eta kaladora zerra bat. Orain, kaladore zerrarekin gurpila sartzen den lekuan zulo bat egin behar dugu. Lehenengo pausua ikusi eta gero, motorrari gurpila jarriko diogu. Segidan, egurrezko xafla eta aluminiazko eskuadra elkartzeko bisagra erabiliko dugu. Zentimetroko pertsa zatiak moztuko ditugu. Ondoren, bateria bat jarri diogu bizikletari eta motorretik dijoazen bi kableak baterian dauden bi poloetan jarri ditugu.